ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atxaldeon eta ongi etorri, naiz irratean eta naiz irratearen eskutik egiten den Gamerauntzia irratsaiora. Bideojokuen munduko gaurkotasuna landuko dugu, nazioartekoa eta bai gure ingurukoa. Normalean, bi astetik behin ostegun atxaldetan, seiterdietan, Twitchen zuzenian izaten ga, aste honetan, orain asteazkenean emititzen ari gara, ezin izan delako beste era batera egin. Hala ere, gusaiatuko gara beti ostegunetan egiten. Eta ostegunetan ikusteko asmoa zuten horientzat, bihar, osteguna, berriz emitituko berrimisio bat egongo da gaurko saioarena. Hala ere, asteartetan, naiz irratean, FM-en, zuzenean entzuteko aukera izango duzue, atzaldeko 7:00, betiko bezala. Eta hurrengotan, ostegunetan egiten jarraituko dugu. Irratsaioa eskuragarri egongo da podcasterara beranduago eta noski bideoa baita YouTubeen. Gaurkoan, betiko antzera, bigarren denboraldiko bigarren saio honetan, bideojokoen munduko albisterik esanguratsuena landuko ditugu eta baita euskeratutako bideojokoak eta horren gainean gure iritziak edo gaiak landuko ditugu. Hasieran, hasteko, gaur PlayStationeko State of Play egon zenaren inguruan jardungo gara. Azken finean, indientzako txokoa egon zen, joko batzuk, etorkizuneko joko batzuk aipatu ziren, baina komentatuko dugu, ze pentsatu zaigun. Eta gero, PlayStationetik Xboxera salto egingo dugu, Halo Infinite desiratuaren kanpaina erakutsi dute azkenik, 343 industrizikoak, eta aldaketa handiekin, bai, atzerapen handi horren ostean, orain arteko kanpainarik handiena eta zabalena izango dela aldarrikatu dute Xboxeko arduradunek, Haloren arduradunek. Euskaratutako bideojokoekin, aste honetan ere jarraitzen dugu, eta gainera guztiek, bai txikienek eta nagusienek, bai, eta beste bideojoko zaleak direnak eta sekula jokatu ez dutenek ezagutzen duten joko bat itzuli da. Gamerauntzia gure elkarteak eginda, lan hau. Among Us, streamer pilo batek jolastu duten joku hori konfinamentuan eta azkenengo urtean. Bukatzeko, Euskal Bideojokazaleen komunitatearentzako egunik garrantzitsuena heldu da. Gure kasuan, Jokoteknia, Euskal Bideojokoen jardunaldien 4. edizioa egin du Gamerauntzia Kaskuerekin batera. Eta Bilbon izango da, larun bat honetan, FM-en entzuten ari baldin bazara izan da, baina egingo dugu aurrerago monografiko bat. Hau, azaroaren 6an izan da, ekitaldia hori izango da. Entzuten ari zaren momentuaren arabera, honek Twitch FM magia hori ikusten dugu hemen. Eta aurrerago, hori, esan dudan bezala, monografiko bat egingo dugu azaltzen nola joan den. Albisteak alde batera utzita, bi bideojoko berezi aurkeztu eta gure balorazioak eskainiko ditugu hauen inguruan. Alde batetik Age of Empires 4 atera dena buruz hitz egingo dugu, eta bestetik, eta guztiz aldatutan norabidea, Nintendoren Mario Party Superstarseko mini jokoak eta taulak analizatuko ditugu. Ni, Damian Madina Baitian ez, eta nerekin daude, nola ez, Aritz Odriozola, Lander Runzueta, eta gure teknikaria Gari Larrañaga. Aupa, arratsaldeon. Atzaldeon, bai. Bueno, besteri barik, ondo baderitzozue, hasi egingo gara. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Esan dugu moduen, gure lehenengo albistie State of Play, PlayStationen azken aurkezpenari inguruko laburpentsu izango da, ezta? Orain egun batzuk enbien aurkezpen hau, 20 minutxoko iraupenagaz, eta bertan joku pilo aurkeztu bizan egizizan, bai genero guztizetakoak, zehorrago ziren JRPG-ek, musika jokuek, estrategia olako guza berezitxuek ez, adibidez, Square Enixen Star Ocean barriz ikusi gendun, eta gero indie asko egon ziren bebai, bertan, egizan arraroa da, ezta, normalin PlayStationek bere jokuntzako txokoa etxen dugu State of Play honetan,
eta askotan bakare joku bateri zuzendu egoten dire, eta kasu honetan India eskontzako leku egon da, horren artien dau, eta garrantzi handizien hartu bana izan Little Devil Inside. Hau da, oin urte batzuk, 2015 Neo Stream Interactive Studio Korearrak Kickstarter bidez finantzatu ban joku bet, olako benetan joku berezize da, bai itxuraz eta bai mekanika aldetik, egiz izan, luze piloa nazten deuz, bertan State of Play ikusi gendu nolako bidaiatzeko mekanika batzuk ez, leku batetik bestera, bertan gertaerak pasan dizela, baina gero horregaz batera, apurbete narrazioa nazten deu borrokagaz batera, eta ikusten da nahiko joku berezizea dela, eta egiz izan, aspalditzik gabiz bera jarraitzen, eta oinoko kostakigun noiz argitaratuko da ben, baina bai urtengo da PlayStation kontsoletan, zelan ez, State of Play barrun egon zan, eta bai PC, Xbox eta Switchien. Daia, ikusko dugu noizko urtengo dan, da informazio gehitxu hau ez. Gero best aldetik dekogu oin gitxi kalgatuan joku bet PC eta Xboxerako, baina oin iragarri dabe PlayStation kontsolatarako, Death's Door. Hau da Acid Nerf Studioan olako akzinozko RPG bat, imagino olako Zelda bat, baina borrokatara gehiago bideratute, baina, bueno, nahiko kuriosotxoa da, eta egiz izan interesantia da. Azarako 23 estreneko da bai Switchien eta bai Sonyn kontsolatan. Eta, bueno, egiz izan kritika aldetik kriston balorazioa lortu da bez, eta bidonetik doaz joku honegaz. Gero, japurri jarraitxute beste joku batzukaz, Bugsnax edo Paxnaxen hau joku berezi honena PlayStationen aurkezpenetan askotan agertuena, honen DLC barri bete iragarri dabe, doakoa izango da, Isle of Pignas deitzuko da. Bertan, 30 misio barri, 100 erronka, 200 objektu barri, bueno, apurbete eukidaben arrakasta gaitxik jarraitxute, ez? Lehenko eta behin aurkeztu bienien, gentiek, paso itxen ban, ikusten mien olako joku koloretxue, baina apurbete eskasen esango dugune. Baina gero argitaratu guztien, egiz izan kritik aldetik, bai prentsa aldetik eta bai jokalaizen aldetik, nahiko arrakastatxu izan da, ez? Eta joku kuriosotxue, benetan hor beldurrezko gauza batzuk, emoten ez da ben arren, oso koloretxu da umiei zuzen duteko gazan moduen, baina, bueno, esan dugu moduen DLC hau datorren urteazik eran argitaratuko dabe, eta bai PlayStation 5, PlayStation 4 eta PC-erako. Gero jarraitxute beste jokuekaz, dekugu Kart Rider Drift, dala holako Mario Karten klon bat ez, baina doakoa izango da, nahiko itxura politxedeko, eta datorren urtengo da PlayStation 4, One eta PC-erako. Baina harin hau, beta itxizengo da PS4-ean, abenduen. Ja izen emati saldu dabe, bertan sartu daiteke bapuruetez, ikusteko zela jokuean da Mario Karten parera gongoan edo ez, hori ikusteko dau. Eta, bueno, azkeniko lan euren joku esanguratxunak osamaitzeko, State of Playen ikusi genduzunak, dekogu aipatu dugun Star Ocean barriz, The Divine Force. JRPG-en salik ondo zagutuko da esaga hau, azkeneko jokuek ez dire nahiko eskatxuk izan dire, baina honetan ikusten da legine da bizela etxen, ez? Lehenengo bidezetan nahiko eta grafiko interesgarriz ikusi da, ikusten da diru sartu da bela Square Enixeko honetan. Eta 2008 urtengo da PlayStation, Xbox eta PC-erako. Bueno, pixkat aldatuz ekosistemaz Xboxera ingo dugu jauzi. Eta, bueno, Halo Infinite kanpainari daukionez, aspaldian informazio gutxi zaukan atera eta Microsoftek. Eta, bueno, bideo bat publikatu du pixatera gutxiz kanpaina. Eta, bueno, hori, orain arteko kanpaina gaundiena izango da, mundurik zabalenare bai. Eta, bueno, pixkat historia kokatzekotan Halo 5-aren jarraipen bat izango da, Cortanaren, bilaketari ekingo dio Master Chiefek. Eta, bueno, agian desberdintasuna ekarriko duna Halo honek, aurrekoetatik izango dela, mundu guztiz irekia izango dela. Eta, bueno, hanbat gotorleku sekretuta izango ditu, Far Cry, adibidez, eta beste hainbat jolaz bezala, hortik hainbat onura lortzen diala. Horrez gain baita ere, mundu irekiak izateak emango digun berezitasun bat izango da, askatasuna izango dugula misioak egiteko eta orduan, beti ere egongo da, hildo bat egongo da kanpainaren zehar, baina, beti ere pixkat, askatasun hori izango dugu. Eta, gero, hori, Xbox Series X Xbox Series X eta S-erako, Xbox One-erako, aurreko generazioako, eta, PC-erako ere aterako da.
Eta, bueno, Game Passa zerbitzua daukaten erabiltzaileek, ba, bueno, lehenengo egunetik izango dute Halo Infiniteko kanpainan ibiltzeko aukera. Eta, bueno, ez dakit multiplayerra ere hasieratik ekarriko duen edo ez, uste atzeratu intzala, hori Landerrek agian... Uste dut bai, ez da, kontu da doakoa izango dala. Bai. Moinen hau seguru, baina bai, hori, kanpainie bera jokalari bagarrantzako moduek ordainpekoak izango dira, eta gero multiplayerra, ganera lan asko da bezala etxen honetan, doakoa izango dala. Bai, hori da, doako izango da, eta beta bat ja egon da, jendea ibili dena, eta esan dute oso ondo da hola. Pixat Halo 3 eta garaiaietako, ba, sentsazio horiek nabaritzen diela. Eta, ba, bueno, azken finean urtebete ongea, bueno, atzeratpena izan du jolasak, atera zenean, ez dakit, eiruan, 2019 edo 20koa izan zen, ez dakit bietako ze urtetakoan, ba, bueno, aterazian, grafiko gitzen gezki ikusten, baina, bueno, zenbait modelu eta etxaienak eta pixka kaskarra ikusten zian, kritika asko jason zituen, ze, karo, generazio berri bat, konsola generazio berri baten jolas ba, importanteena da azken finean Halo, ez? Eta pixkat jendea esatuzun, aizaigu zaten Microsoft inoizko kontsolari potenteena dela, eta jolasain potentez ikustea, ba, bueno, ez dakit hori bakarrik izan zen, koronavirusan pandemiare ere aitzakia izan zen, baina, bueno, urtebete atzeratu zuten, eta, bueno, orain... Zuzendari zekaz be arazoak esan, pare bat aldatu da bez, orduan hortik ja gauza asko gondira atzetik. Bai, eta, bueno, aurreko baten ikusi nuen bideo bat komparatiba, gotxe era aurrekoan, bideo zarura hain ondoetzena ikusten, eta oraingoan, eta bai, kriston diferentzia dago, urtebete hori ondo aprobetxatu dute, eta benetan jolas potentia datorrela ematen du. Beraz, ba, bueno, falta dena esate da, abendu arte itxoen beharko dula, abenduak 8 arte hain zuzen, eta, bueno, Master Chiefen abenturari jarraituko jogula, gabon hauetan. Gabonetarako ez, bai, jendia entretenitzeko. Bai, hori, komentario bat egin dau Txusinok, esaten dago, mundua, zabaldena baino, ia barruan dagoen, kanpaina hori handia esan baino, barruan dagoena esanguratsua dan, eta esain beste misio klonikoak. Esan dago, genero aldaketa bat bezala izan leikela. Bai. Ba, 2 horas. Guzti izado, ikusten duguna da, mundu irekiko lekutan, jokutan batez ben nabazmentzen da gauza bada, baina baita linaletan azkenean misioak edo bai mundua utzi baldin badago, ero misioak baldin badira oso errepikakorrak, interes guztia galtzen dago. Justo atzo honetan ikusten, Biomutanten beste olako review bat, eta ikusten dozuna da, arazo handienetariko bat hori izala, oso mundu ireki oso polita, baina utzik. Edo ez, eta ero misioa beti berdinak, edo olako faio asko. Eta gero baita faktura, ez? Zenbat diru gastatuko zeban, komentatzen dabe, ez? Txusinok eta garik. Ia zenbat diru gastatuko zeban Microsoftek Halo egiten. Bai, atzera denbora luzie, bai. Bueno, zuk izan ezuna mundu utza ikusten dana, Biomutant, Pokemon Legend Arceus oindik ez da. Ateratzen dena gure izango referente txarrera. Bai, seguramente bai. Itxura guztia dazka. Beti konparatzen dozu Genshin Impactekin. Hori, aurrekoan jarri nuna. Ridikuloa za. Baina, bai, da ganera hori, Genshin Impact mugiko horretarako dagoela. Osa, hori ja beste maila bat esartzen gara. Eta debaldeko jolaza. Bai. Eta, jake pixkate, komentatzen gabizen kolokialki, esango neuke, New Worlden post badago blogian berria, Lander sinatzen da bena, eta justo komentatzen da nola jokalariak erdira erogitzi diela, gutxi gara bera. Hori da, jokalarizen kopuru azken hilabetien, oin hilabete estrenesan jokue estimen, eta bardire jeitzi da. Bueno, alde batzuk komentetan gendun, ez da, normala dela olako MMORPG handizetan, ez da, lehenengo astietako zera hori pase hostien bakaiztie, baina, bueno, bebai jokuek arrazosko eukiduz, hor da biz, urrie bikoizteko kontuek, akatsak eta zerbitzarizetara sartzeko kiston zerrendak, itxarote zerrendak, orduen, ez da horren ondo Amazonen joku hori. Baina jokua gainera ez da egite, baina suskripzio bidezkoa da edo behin ordaintzen duzu sarrera?
Behin ordaintzen duzule uste, ote? Bai, Okeres falta 40 hori da. euro ordaintzen duzu eta bizi guztirako daukazu, eduki Hori da. guztia etorriko dana. Ba, jendeak erosi dau 40 eurokin, eta momentuz jende askok jokatzeari utzi dio, hori niko seinale txarra da. Bai, Handik bi bueno, kuriosi... Bueno, bai, esan esan Lander. hitz. Ez Olako esan. jokuetan, peluzerako apostu dizela, bai, ezta? Azikera baten txarto junarren, Amazon egon da atxien badakizu eguneratxe ibiliko dizela, da hobetzen denbora Bai. guztizen, orduen, ikusko guz. Bai, Elder Scrolls Ja. Online ben ere uste zeukizean, hasieran bajoi batzuk, eta gero aguanta behin da urte asko. Oso, ondo, urrengo Igual- albistera pasatuko, esan. Bi kuriositate nahiko nituzke esan New Orleanak, eta Bai, bat izan da, merkatuko txartel grafikori garestiena daukatenak, dala RTX 3080, ba, bueno, jolas honek daukan berezitasuna da, kodea ez dakit nola dagon programatuta, non txartel grafikoiek erre egiten zitu. Eta txartel hoien merkezdia, gaur egun, merkatu dagoen bezala, agian 2.500 euro kostatzen da, beraz. Bueno, eta gainera igual ez tozula lortzen, ez? Pentsatzen dut garantian izan dabe, ez dutzuela emango berdina. Ziurrenik ez dago estokik. Ba, ez dakit ordan dion. Batzu ikusi dut baietz, baina, bueno, segun ze enpresak hori izango da. Eta gero beste kuriositate bat da, aurrekoan ikusten una, jolasean notatu du Amazonek edo, bueno, garatzaiek, gauetan, jendea jarduten dala, bueno, urrea edo ez dakiten, barroko materialakin, edo zea, jendea apustu egiten jardutetan dala. Baina jendea kriston adikzio hartu dula apustuak egitea jolas barruan. Eta, karo, berez, omen dago dado bat moduan, zu txatetik idatzita bota eta dadoan zenbaki bat ateratzen dena, ba, jolas simplea montatu omen dute behaien artean, eta horrela apustuak, eta jendea engantzatzen nahi omen da. Eta Amazon pentsatzen nahi ote da, apustutan dabiltzena kalera botatzea jolasetik, beraz. Apustuen gehitzare bere sortara pentsatuta ez daun jolas batera ere itxia. Bai. Eta, bueno, komentatzen da baita txusek txatian, nola oitxuta garen jolasak hasieran oso txartu biltzera, ez? Normaltasun arrero, bai. Ba, azken aldian hori da egunerokotasuna, batzuk badabiz atzeratzen, gauzak, hau da, ez? Gaur joginez goratzen, baina beste joku bat ez tozu komentatu. Bai, Sol Cresta atxeratu dabe, Platinum Gamesen azkeneko jokue. Bueno, eta Diablo lau eta Overwatch biar. Batzuk esaten da, bueno, ez dago prest eta ez dago etarako. Nik uste dut Cyberpunkan golpian ostian beste asko esango da bela baita hori. Ikusten da asko hobeto geratzen diela, ba, ikusi Halo bera, ez? Zela asko hobeto ikusita geratu da, nire ustez. Hori erabaki hori hartuta, baina bueno, ikusiko dugu hori. Bai, bueno, Andromeda esaten da, ez ginakela hortara oitu beharko. PS bat, PS2 eta joku hartu eta listo, internet bari, bai. Eta funtzionatu beharko zegoen, perfecto. Baina oin ematen dago asko azeleratzen dela gauzak. Ez dakite aurrera jarretzen gai duzuen, debate honetan, bueno, honek ematen dago, Bai. Ez da, interesgarri da. Baina, bueno, ez, ba, Among Us euskaratu... Hori da, hau albizti garrantzitzu dela, honegaz horretxeko. Hori da. Eta euskaratutako jokuen zerrendak gora iten jarraitzen dau, eskerrak, eta oraingoan, ba, benetan ezaguna egin zen, eta egin dan, ez? Joku honetara euskaraz jokatzeko aukera dago. A ber, modu ez ofizialean euskaratuta dago, bai, orduan, adabaki ero partxe bidez jokatu daike euskaraz, eta egia da, partxea izan dabe oso modu errezean instalatu leikela. Bai, PC-ko bertsioan inolako mugarik ez dauka, bai, erabiltzaile propioakin jolastu daike, zerbitzari guztietan. Androideko bertsioa bai dago mugatuta, ze APK fitxategiak, Androideko aplikazio guztiak, APK fitxategiak. APK fitxategia modifikatu behar denez, ba, ezin da online zerbitzutara konektatu, ze detektatuko luke, ba, ez dala ofiziala edo. Baina ala ere, online jokatu leike, baina erabiltzaile barik, bai, beti gonbidatu bezala. Ezin dozu izenik hautatu, baina, bueno, zure lagunekin jolasteko aukera badago. Bueno, hau izango zen ideala, garatzaileak berak, ez? Implementatzea, bertsio berri baten edo, baina momentuz hola dago eta oso erresa da, ala eta orduan, itzulpena jaisteko eta jarraitu beharreko pauso guztiak Gamerontxearen webgunean dare, eta bertan dago, ba, euskarazko bideojokoen baita zerrenda guztia. Orduan,
gamerauntzia.eus, eta hor topatuko dozue informazio guztia badakizue. Eta gero igual komentatu Andromedak esaten duna Ja, txatean. ez dut Eta da, komentatu. irlandesak ere behaien itzulpena gu egiten egian bezala sartu zuten, eta gero, bueno, garatzei azkeneako ikusi zuten erabilpena zaukala, eta ofizialki sartu zuten. Aha. Eta, bueno, orain momentuan gaudela, bai euskera eta katalana ere modu bitartean, beraz, denborarekin geu ere saiatu geha kontatuan jartzen garatzaiekin, ea ofizialki sartu zaketen, hartara jendeak, partxe hauek eta egiten ibili beharrik ez izateko. Eta, ea, denbora pixa beharko dugu, pentsatzen garatzaileak ere lanpetuta izango diala, baina, ematen dunez irlandesa ere sartu baute, begi honez hartzen dituztela, ez? Garaia ere garrantzitsu izango da, ez? Oine, igual jende gutxiago biltzen danean, erak be igual libreago gongo dira, eta aukera izango da esartzeko, ez dakit. Baina bai, noski bai, bentsate seinale hona da. Gero, txusebe, eta bukatzeko pixka kontuarekin, esan dago, atzerapen bat egiteko, ez? Kiston diru poltsa behar dela, azkenean akzionistak eta hartzen duen mesua, eta nire ustez hor, arazo handiana da, hasieratik oso fetxa ajustatuak planteatzea, ez? Igual, ez dakit, beti proiektuak definitzerako orduan, nola egiten da hori ikasi gineako da. Azkenean, ez da normala, triplea asko eta igual gehienak atzerapen txiki batzuk edo bugak edo partxeak behar izatea. Orduan ez gabe zerbait ondo egiten. Bitxu, kasu honetan, komente dugu zela Overwatch 2 eta Diablo 4 atzeratu indizen, honek ez da dukin, argitaratze datarik, datorren urterako espero ziren, eta 2023 atzeratu da bez. Eta alan dabe, akzionistan da arire, kriston jaitxiri egonda burtsan hori Activision Blizzarden akzioen kontuen. Kasu oso berezize da, bai. Hori berezia da, eta gehiago da, prebizioak eskin zutena baino, Blizzard orain dagoen, bere izenak gehiago esaten du bezala, ez? Ekaitzean dagoen bezala, ze eondian, abusu kasuak eta ematen du geizki da, hola. Diablon ez dakit, baina Overwatch 2an entzun dut, garatzaile asko aldein dutela, zuzendariak ere bai, nola zen, Jeff Kaplanek aldein du. Aldeman, bai. Ez dakite garbi Overwatch 2ak funtzionatuko dun, ze kanpaina bat sartzea, jendea ez da oso gustora bigarren bertzio bat ateratzean, eta Diablo 4 ez, aterako dute. Noiz baina aterako dute. Da, Overwatch 2 bai, doako izango dela aurreko jokudekin entzat, Horbe, horako mugimendu arraro baten dugu Blizzardek egiz. Baina hasieran ez zen arrela, ez? Hori aldatu egin dute. Uste dut bai, ez hasi gratik zala holan, ez dakit, hori naso seguro. Ez dakit. Baina, Overwatch 2 nire ustez ez da aterako. Nire ustez kantzelatu ingo da, ze bandazuak ematen da biltz, atzeratzen, garbiz dao, Diablo 4 aterako da, bai, ze saga oso maitatua da, publiko handia aukana, eta, erakutsi zuten atik kriston itxuraz daukan. Baina Overwatch 2 ez dakit ba. Eta, Blizzarra ikusi beharko da, enpresa bezala ze gertatzen zaion, ze ahots asko hau dezaten, agian, desagertzea zaila da, baina gutxienez izen berria jarri eta, bai, enpresa aurpegia aldatuko jotela. Facebookek egin behar baldin badau, ez? Bai. Bueno, Lander, jokotekniari buruz... Bai, eurera jarraitxoko. Hori da, lehen damienak esan moduen, Euskal Bideoko Zolentzako egunik garrantzitsuena dator. Azaroak zeizen eingo dugu, bai Gamerauntzak elkarte moduen eta asko fundazioak elkarlanien jokoteknia bideojokuen laugarren Euskal jardunaldia. Eta, berton bideojoku dire protagonistak zelan ez, industria honen inguruen berbain ingo dugu, hainbat jente karritxe. Baina kasu honetan, urte honetan hobeto esan da, hizkuntza gutxituekin ze harremandekien eta ze egoera bizi daben bapurte ezagutxera moteko helburu ikuko dugu jardunaldizek, ez? Horretarako, lau itxaldi luze eta 2 kolaborazio motze ingo duguz, azaroak zeiko goizien, 10 gitzitik aurrera. Berton eukiko dugu slide desberdinek, eta, jorratuko dugu bertoierak, irlandesak, galesak, galegoak, katalanak, eta, zelan ez, euskarak bebai,
zelako egoeri bizi da ben gaur egun bideojokuen munduen, ez? Gai desberdin jorratuko dire, baina beti hizkuntza gutxituen alde honetatik lotute. Itxaldiz egaz batera, urteroko mai inguruengo dugu ikasliekaz, kasu honetan DIPN-eko ikasliek, Arrobia ikastolakoak eta Tartaga ikastetxekoak, bertan apurut euren etorkizuneko begira hori ikusteko, ez? Bai euren ikasketan arloan, eta bai zer ikesi da ben oinartien industrisen inguruen, eta zalantzak apurutetanetarik landuko da bertan. Hori, esan dugu moduen, irratsaioa Twitch bidez jarraitzen basabizen, sasaran zeizenengo da, larun batien, eta bestalde, FM bidez entzuten basabizen aizirrati zen, ja da ingu, baina landabe, dana barriro ikusteko eta entzuteko aukeri egongo da, bai Gamer Ahuntzaren Twitch kanaletik, eta bai Azkue Fundazioan YouTube kanaletik. Bertan, hainbat bideo egongo duguz, bai jardunaldi osoanak edo itxaldi bakotxanak, orduen norbere gustora ikusteko aukeri egongo da. Alan dabe, informazioak izauen nahi badozuen, jokotecnia.eus webgunean daudana, bertan islarizedi buruzko informazioa, jokotecniari buruzko informazioa eta bai aurreko edizioan inguruko badatu guztizek, eta horreri lotute, baiolako albiste posgarri bedekogu, laugarren edizioagaz batera, 2018ko, 2019ko eta 2020ko jokotecnia jardunaldizetan burutu ditzen itxaldizetan azaldutakoa gogoratzeko eta ospatzeko liburuzka bat argitaratuko dugu, Gamer Ahuntzen elkarteak eta Azkue Fundazioak. Hau fizikoki liburutegizetan eta beste zentroetan Euskal Herritzik ziarre banatzeko lana ingo dugu, baina gure asmoa bai da, digitalki eskuratzeko aukeri egotie, eta holan, dugun lan hau ezagutxera amon, eta barriro beste era batera gozatzeko, egitzen lan politzien da, liburuzka ederra izango da, eta mereziko deu irakurtziek bideojokuen munduen interesa dagoen edo nontzako, ez da? Bai, oso interesante izango da, batipat, askotan euskara edo kataluniera dauzkau gertukoak edo galegoa, baina badira beste hizkuntz gutxitu batzuk Europan, batipat, esan dituguna, bretoiera, galesa edo irlandesa, eta haien hitza ere ikustea, eta haien komunitateare nola dagon, ze goretan dagon, ze azken finean komunitate guztien egoerak azken finean paralelismoa ditu, eta baten gabeziak edo baten onurak guztientzako balio dute. Hori da, ez da, hau dana prestetako Gamer Ahuntsiatik eurekaz elkarlana ingu azken batien, eta horretaz ohartu gara, danak gabizela antxeran, aritzik izan da bena, ez, bideren batet bilatu behar dugule gure hizkuntzi bideojokuaz batera uztartzeko, ez, barduen. Oso interesanti izango da, jokotecnia urtengoa, eta danok gonbidatu zauzi entzuten, jarraitzen, eta zuen ikarpenak etzen bebai, ez da? Oso ondo, hori da. Gogotxu, egongo ikusteko. Hori da. Honekin albistekin bukatzen dugu, eta bideojokoen txokoari emango dutxagu, pauso, bai? Bai, igual lehenengo jolaza, amasei urte zai egon da gero, ze 2005an kaleratu zen Age of Empires 3a. Eta, ordundigon arte, Microsoften joko estrategia, denbora realeko estrategia mitikoan, ez dugu kapituluru ikusi. Agian jolas bat zegoen online jokatzen zana, Age of Empires online uste izan azuna, baina oso kartuntzen eta simplea zan, eta baina 2017an irarrizun Microsoftek Age of Empires berri bat zatorrela, laugarren edizioa, eta, momentuz ja PC-ko jokalariak eskura bukau, urrea maieran kaleratu da PC-erako, Xbox Game Pass barruan dago baita ere, aparte, Game Passaz baukazure Steamen eskuratu ezakezu adibidez. Eta, hasieratik sortzi zibilizazio daude, jolasa antzekotasun handia dauzkan aurrekoekin. Nik uste, antzekotasun gehiago daukala biakin, hirugarrengoakin. Hirugarrengoan ibilintzan pixet, ez zean gustatu, egia da jende askori ez zitzaien gustatu hartu zuten bidea. Eta, askoz nahi zibili, jolasean, baina oso ondo dago, grafikoki salto handi bat dago. Egia da,
ikusti, atera zituzten trailerretatik eta espero nuen gehiago, salto handiago gozala, baina ez, gutxiagoan geratu da. Baina, bueno, alfa itxian ere ibili nintzen ni, eta gila da alfa itxian jolasa oso geizkizi joala. Bat online zan, online ibiltzen zinean, jendean aurkata, eta, bueno, desastrezi joan. Ez dakit zan, o jolasan optimizazio aldetik, edo zerbitzarien aldetik zaukala arazoa, baina, bueno, oso geizkizi joan, eta, bueno, ni pentsatu, baina asko ez da falta ateratzeko, eta ez da posible hain geizki egotea, baina, bueno, bai, ondo atera dute, errendimendua ondo dabil. Ni single playerrean ibili naiz, multijokalarian naiz ibili, baina single playerrean, hau da, kampainan, bentsat, oso ondo doa jolasa. Ni bentsetik nintzen aritz beta itxire, eta horrek akatsak ja konpondutuk ibe, esan Bai, iritzako. beta itxian ere ibilintzen partida bat edo bi, eta ja asko mejoratuta zegoen baita. Eta gero igual, bueno, kampaina azpizat hitz egiteko, ba, bueno, kampainak momentuz, esan dau 8 zibilizazio ezberdin daudela, baina, bueno, kampainak momentuz ekarri dituna da lau historia esan dezakegunaz, ez? Bat da, Normandoena Ingalaterra konkistatu, eta, bueno, han izan zian tirabirana. Gero da, konfliktoa, ba, bueno, Ingalaterra eta Frantziaren artekoa, gero, ba, bueno, Mongol imperioarena, eta azkenengoa, ba, bueno, Errusiarrena da. Ni momentuz lehenengoan joa, Normandoenean, eta, bueno, ba, jolasak, neko mekanika ezberdina uzka, hau da ez da beti bezala, hiriakin atatzen zea, unitatea sortu eta gerrara jun eta kontraioa gara ditu zula. Askotan, unitateak soilik ematen dizkitzu, ezin dezu produzitu eta horrekin moldatu ertzea. Besat, alde hortatik gogoratzen dit zenbait misio, bere garaiko Command & Conquerrek zauzkanak, edo bigarren mundu gerrako jolas bada horrela Heroes... Company of Heroes, bai. Company of Heroesen pixka dantzare baukaz, zerbaitetan. Baina, bueno, beste misio batzutan badaude, ba, bueno, unitatea sortu behar dituzu, errekurtzua bildu behar dituzula. Gero, ez da soilik kanpaina zu beste baten aurka, baizik eta hirugarren protagonista batzuk agertzen dira, eta askotan horiek molestatu egiten dizute, edo aliantzak egite dituzte aurkarekin, eta, bueno, ez den nahi spoiler gehi egitea, baina, bueno. Eta, bueno, ba, etorkizunera beira, edukiak ez dakit esan duten, egia esan, baina nik uste eduki gehiago sartu behar dela, ze 8 zibilizazio gutxi irutzen zait, eta espero dut debalde izatea, hau da, ez DLC moduan ez kobratzea. Gainera, Microsoft neko nola esango nuke, ba, eskuzabal dabil Game Pass inguruakin, hortaz, espero dut sartzea. Jolas, gomendagarria ebiltzeko, Age of Empiresak gustatu zaizkioena, ba, bueno, gustatuko zaizkie hauek. Eta gero igual, bai, hau ez dut aipatutan, nobedade bat daukana, nahiko berezia dana, da, bueno, gogoratuko zeate, Age of Empiresetan, epokaz eraz aldatu egiten ziala, evoluzionatu. Ba, bueno, eraz aldatzen zeanean, eraikin berriak dauzkatzu eraikitzea. Ba, hortaz aparte, orain, egiten dizuna da, era bakoitzan hasieran ematen dizu aukeratzeko. Bueno, edo eraikin berezi hau egiten duzu, edo eraikin berezi beste bat. Biren artean aukeratu errezu. Eta bakoitza bere zea dauzka. Berezitasunak eta hobekuntzak. Adibidez, Normandoenean, lehenengo evoluzioan ematen dizun aukeraketa da. Edo eraikitzen duzu halako eraikin katedral moduko bat, eta horren inguruan erradio batean borrokan ez dira nahi unitateak sendatu ditu, demoran zehar, edo beste bada, beste eraikin bat, ez daki katedrala olako zerbait da, baina gure eraikitzen badezu, arkulariak, argeroak eraikitzen dituna, osortzen dituzunak, 100% azkarrago egiten dituzula. Orduan, junbertzea, evoluzionatzen zean bakoitzean, bietako bat aukeratzen, eta horrela, ba, bueno, espezialitate diferenteak egin ditzazketzu, orduan,
zibilizazio bakoitzan barruan jokatzeko era ezberdinak egongo dira. Hortaz, adaptatu inbertzea, eta imaginatzen dut, multijokalari begira, honek joku asko emango dula, ze askotan, horrelako jolasetan izaten zen, zure aurkariak ze zibilizazio hartzen duen, zuk era batera jokatzen zenun, eta horrekin kontra erasoa zitzaikezun, eta guztiz anulatu. Baina, bueno, orain bi aukera dauzkanez, ez dakizu beran nundi di joan, beraz, horrek, esan dut. Hori gara partiden zierbe bai aldatzen alda, Juan, ikusten bat duen. Honekin joan biako za, erreakzionatzen, ez? Hori da. Hori da. Orduan, pixkat, joko gehiago ematen du. Baina, bai, ondo dago jolasa, eta, bueno, Game Passa daukazuten antzat, debalde da, eta probatzea merezi du. Agian, enkomeni, hau izatean ikuna, jolasak instalatzean ikoanean, 93 giga zauzkala ikusi nun, eta atzeraka ero nintzen, zezaten nun, estrategiako jolas batean 93 giga nola okupatu ditzazke. Baina, bueno, gero jolasa azten zianean, kanpainan zabiltzanean, konturatu nintzen, kanpainan zehar, iten dizuna da, bideo batzuk jarri, dala, esango benuke, errealitatea aumentatuko moduko bideo batzuk, da, bizi realeko irudiak eta gainetik alako animazioa jarrita, eta erakusten dizuna da, bataia historikoak non izan zian, zu jokatuko dituzunak eta gero baita ere bideo batzu daude, garai hartako teknologia eta hoien azalpena ematen dizkutzen. Adibidez, gazteluak nola eraikitzen zian, asedioko tresnak, edo adibidez, baiestaren sarrera, eta horrek ekarri zituen abantaiak eta desabantaiak. Eta, bideo interesantea dira, bideo horiek, karo, 4K eta HDR-en jarri daitezke, eta, karo, orduan ulertu nun. Karo, 93 giga dauzka, ze bideo pila dauzka, neko luzea diana, eta bideo horiek okupatzen dute bati, kalitate horretan. Bai, nabarmendu behar dut, nik gaur deskartu dut bera jokue. Eta bai piztetan deus horrek 80 piku gigak, baina lan dabe deskarretarakoan konprimiuteko eurek fitxategizek, 30 piku giga edo izan dire bera deskargie. Orduen, askontzako ez, esan guratxu da, 1 gigabadeko zen esto bajatuko, esan, konexio gazesiot. Baina, alde horretik nahiko ondoin dabe, egitxin ez, harin aldozu bajatu, eta gero jokuek pisu hori dikon arren, izan ondoa, zentsu horretan. Bai. Galdetzen da, hotxusek, ia DLC-rik iragarrita dagoen, eta zenbat ordurako emoten daben gaur egungo edukiakin. Nik bandalen irakurri dut, 4 kanpainak, gero pertsona bakoitzaren arabera, ez da, noski, baina 35 ordutik gora lasai asko, izan dizkela. Orduan hori, eta gero ja multiplayerrian, azkenean erustez Age of Empirezen, tal potolua, igual online izan daike, baina, gero igual DLC horrek komentatzen dozunak, aritzak izan da, igual etorriko die, kanpaina eta zibilizazio berriak, ez? Bai, a ber, zibilizazio gehiago sartuko dituztela, seguru, ze, espainolak ustet ez daudela, gehiago zein ez daude. Zibilizazio mitiko asko falta dira, orduan, horiek bakit sartuko dituztela bai, orduan. Horiek etorriko da DLC modan. Debaldekoa izango dan, edo ez, hori ez dakigu oraindik, baina ikusi beharko da. Eta, gero zenbat ordurako, zuk esan zuna dago, 14 ordurako, baina baita ere dago, ez dakit aurreko ditxofen parezetan zeon, baina kanpaina mentzat zailtasun aukeratu dezakezu. Eta nibli naiz zailtasun normala edo berez, ipintzen du berez, diseinatuta dola jolasa zailtasun hortan ibiltzeko. Hortan ibili naizena, eta, etzan, ez da izango zaila zana, baina etzan errezare etzan. Horren gainetik zailtasun bat zailagoa da, orduan, zailtasun hortan ibiltzen mazea, askotan igual gertatuko da partida batzutan, ez dezula irabazten, eta orduan berriz, estrategia beste planteatu berko duzula, eta orduan luzea ekingo izula. Hala ere jolaz hauek, ordu asko maten dizkitzutena da, kanpainatik apartere bai, zeu CPU-an kontra edo multijokalarian bertan. Gero, nik
neikoa jolasten ebanean, gogorat daukat oroitzapena, Age of Empires bata ez dakit, baina biakin fijo, editatzia gustatzen gat dela mapak, gero bertan jolasteko. Eta ez dakit aukera hori badaukan, ze hori hona enaiz izango zen. fijatu. Enaiz fijatu egia esan, baina imaginatzet jarriko dituztela, ze oso tipiko izaten da mapa personalizatuetan jokatzea. Eta Beraz, gainera gero komunitatean aportazioak, eta ez? hori da, batik bat Inoiz horretik. baino gehiago. Plus bat ematen dizu eta jolasaren biziraupena luzatu egiten dizu. Bai, azkenean, gana ikusi komunitatea. dugulez eduki aldetik nahiko justu da bilela egizan ondo torke jakien komunidad aldetik injar hori ez da bultzadari emotie. Badago... Bai ikusi gu adibidez, Esan. azken aldizen atara da bez, horrek birmasterizazioak ez, Age of Empires 2, Age of Empires 3, lehenengoan baitara bien. Baina azkenengo, bigarren eta hirugarren kasuen, kurizio ezin da, eduki gikarri barrizek atara bezala, ez? Kampaina barrizek, zibilizazio barrizek, horren ikustetortik hori ikusitxe, argi dagoela, ez? Laugarren agazue barri ningo da biela, eta honegaz peluserako zera hori mantendu gureko da biela, ez? Igual, aro barrizek gehitxu eta dana, antxine, ez? Bai, falta da hori, ez? Poster atara bienien, dinot, Age of Empires lau horra gertzala postertxu baten, beste jokuekaz batera, eta ikuste zen, mundu modernoa da izango zala, eta astiro horra joan, erdiaroan geratu dire. Orduen, ez dakitxe hortik tiretuko da ben, igual eduki garrizekaz aro berriz hauek sartzen joan, eta barritxasunek. Halko bien, baina ez dakitxe horretarako interesaukiko da bien. Nahi gustatuko litzeakena, Age of Empires hartzea ezaugarri bat beste jolas batena dela, Empire Earth, ez dakit goratzen zeaten, ura desartu zen. Zan horrelako jolazte bat, baina aro askoz gehiago zauzkan, eta zan aro, Age of Empirezen lehengoa, baina dik zaharragotik aztentzea, harri arotik, kasi aztentzea justu zibilizazioa finko bizitzen hazidan momentutik, eta nekazaritza garatzen hazidanetik, eta maitzen dezu gaurrengo aroa baina oraindik gehiagoa, hau da, robot laserrak eta horrelako. Eta evoluzio guztia ematen zenuen, eta lepo gustatzen zitzean. Eta Age of Empires hori sartoko baliokete, kriston jolaza izango litzateke. Ja, hori igual kompetitibotik urrintzen da, baina hori solo bakarrik jolaztia gustatzen jakon pertsonetako kristona da. Neri gustatzen jat, Diru, egitze dabe bai, hori ez da Age of Empires beti gondala geuza historiko tradotute, ez? Igual juti etorkizunera... Ja, hori da. Hor pixat. Diru guztu bat bai, gitxinez mundu modernora altxe. Hori da, adibidez mundu modernora. Etorkizunera ez, baina mundu modernora niko polita izan da diteke. Baina, Holanda bezkertzen da, ez? Olako denbora realeko estrategia joku bet, iruko itxezeti, oza, diru egazatxien, ez? Ze falta moten dizen guz, StarCraft bitxik, ez dakit egon badan olako joku potenteren bat, genero honetakoa. Jo, baina ez gogoratzen. Baina... Baina, ikusi interesa dago. Triplea bat esaten dana, ez ezagun nuke. Gero, egon dia txikiagoak, funtzionatu izan dutenak, edo... Bai. Baina... Ez dakit... Esaten joan zea. Igual irua, oza, triplea bat zela, igual ez. Nik ez dugu goratzen mentzat. Saiakerak eta indixak eta hori asko. StarCraft eta Company of Heroes 2, da listo. Bueno, irugarna bezitzen bebai, adibidez. Company of Heroes 2 da bezitzen. Ez da exactamente igual, baina asko gustatzen jaten Warhammer Dawn of War eta honedanak. Pixkat diferentia da, taktikoagoa, unitate gutxiago. Hori, gero Total Warra dugu bai, Warhammernak, oso ondo dozela, baina igual beste zentsu baten, ez da, estrategia da, baina denbora realien bai, baina beste berezitasun batzu dekiez. Gero, rekizapek baitxa galdetzen dau, ia sare itxi batean jolastik aukera dagoan. Lan batean? Aukera, baina gertatzen dana gaur egun, ez? Bai, ezkea, gaur egun... Mundu guzti dago internetera. Egia zen. Baina ezke... Ez que izango zen IPeakin jolastia, ez? Nik uste ziurren baietz, oso arraro izango zen. Bai, oso arraro izango zen. Ezin izatea, vamos. Gero, bueno, segi horra zare. Ez, esan edete. Gaur, konbaina asko hartzen dutela, esan, berain buru esate dutela, gaur egun mundu guztia eduki behar du internet, edo, eta askotan ez dutela naiz eta erraza izan implementatzeko,
Azken fina, multijokalari egin da bali maukazu, ez da zaila. Baina ez dakit. Egia esan dut multijokalarian naiz ibili, beraz, ez dakit daukan ezaugarri hori. Ja. Ez que igual ezaugarri bezala ez da eukiko, lo pasa que, egongo die moduak hori egiteko, ez? Ja. Ez que gaur egun ez dakit kontemplatuko da ben. Ez que hori da, gaur egun internet zeinak ez dauka, orduan. Ja, ez Euskal Enkonterrerako esaten da etxatean, eh? Bai, baina, bueno, danok internetera konetatuta zaudete, beraz. Ja. Partia pribatu, zea horiak galtzen dela, baina... Baina gehiago da, da gehiago, zela esaten da, morriña... Bai, zera. Nostalgia bisat. Bai, ez dakit, egia san ez dakit. Inorkik ertzen baldin badau, eta asmatzen baldin badau, esateko guri. Hori ez dago jakineta. Gero, lehen aritzek komentea ben kontunari, batel grafikoa apur bet, egize da, ez da bela, ez da atalik grafiko ikusgarririk, joku honetan, nahiko simpli ez, baina ondo dau, baina zerre ikusgarri izan barik. Baina, baien da bela ondo da, PC sumientzako oso optimizeta dagoela, eta izi edo no galdu jolastu hor ikusi dire olako benchmark edo joku excelan funtzioetan da bien probak ez, eta izan edo sin PC kalde mugidu. Hori galdetu behar notzun, zeintzuk izango ziren, rekisituak... Eta kitxoin baldintza zeintzuk izan gitxinekoak, baina oso gitxizkatzen dabe, edo no kalde jolastu. Orduen hori eskartzekoa da, Age of Empires beti zindale ez, izi edo zein horrenaga egiten jolasteko joku bet, batez be bigarrena da holan, eskertzen da hortara bueltetu. Aurrean dauzkat eskatzen dituna, eta minimoa da prozesailu bat 64 bitzekoa, gaur egun guztia da batena. Sistema operatiboa Windows 10 edo 11, gero prozesailua Intel Core i5 6300U edo AMD Ryzen 5 2200G, irakurri dut hori baino gutxiagokin biltzen dala. Memoria rama 8 GB, eta grafikoa, txartel grafikoa gutxi izkatzen du, Intel HD 520 edo AMD Radeon RX Vega 11. 520, ez da zebez hori, Ez hori, 520 oso. Pentsau, Intel HD 500, prozesailuakin askotan etortzen dan txartel grafiko integratua, nire ordenailuak bentsat, HD 690 daukala ustez, beraz. Ez baukazu txartel grafiko dedikatu bat ere, ibili zaitezke. Kalitate honenean ez, baina... igual biltzeko, bai. Agian eskatzen duena da CPU-a pixka gehiago, espero dena, GPU-akin konparatuta, txartel grafikoekin konparatuta, ze unitatea inbeste ibiltzeko inteligentzia artifiziala eta alde hortatik kalkulo gehiago behar dituelako. Bizualki ez da hain exageratua. Nik uste atera zuten trailerretik. Ez dakit trailer hartan zeipintzen zuen, zan jolaseko irudia zian edo bestela, baina jolaseko irudian baldima zian downgrade bat egon dala. Hori puntazo bada, nire ustez. Osea, niri adibidez 60 urteko pertsona batek esan zoztan. Age of Empires urten bia da berrixa, hori interesatze jat, eta karo, horrek ez da jolasten ezetara, hori jolastu zuen bere garaian Age of Empires bira pila bat, eta oin esan dut, jolastia nahi da, eta bere ordenagailua ez da PC gamer bat. Da, Eta, igual aukera dauka, entzate probatu. Bai, eta ona izangoa, ez dakit jarri duten ja, baina lainoko jokoan, Xbox daukana, ez dakit nola ditzen da, beti azten zai. Cloud Gaming. Xbox Cloud, bai. Seguranik jarriko dutela jolas hau, eta jolas mota hauek ondo daude lainoan ibiltzeko, ze azken finean ez dia zerbait azkar edo azkartasun hori lagan importantzia ez dela inbestekoa. Orduan, norbaitek ez bauka, ez da ordena jurik, edo, oso simplea etzaiona ibiltzen aurre, agian behiratu daitzake badagoen lainoan jarreta jolasa. Hori da, eta probi eitzeko bebai, beti dago horre Xbox Game Passa. Hori da. Zegiz izan, imagino de guretan da bela, baina atxo edo PC-erako egon zan euro bat egaitxik 3 hilabete. Imagineta honen ari dizengo zela purbete Age of Empires bultzatzeko edo. Egizan presizio horregaitxik merezi du gintxe probetie, iazu horren badoan, eta holako joku potenti deko zuz.
Bueno, eta euro hemen, bate. bai, informazioa behitza pixkate zabaltzaldera, Protonekin be, Linuxen jendia ibili da. Egia da, arazotxo batzuk eta kentzeko, ba, eskuse aldaketa batzukin behar izan dagoela batzuk, baina, bueno, orduan dago bronze bezala, baina jendiak orokorrian itxure danez komentarioa gaitxik jolasten dago. Orduan, bueno, hori notizia politxa izan lehike. Hori da. Azkenean Steam Deck batian be... Bai, Microsoften jokuet be, Linuxen da bilela azken batien, hori posgarri da bai. Eta bat ez gaur egun, dagone apostu horrekin... Hori da. Steam Deckerako aterako dala, seguru. Gainaz, Steamen bertan egon da jolaza, seguru aterako dute. Bueno, azkenengo jokura pasatzea, bai, ez dago besterik, hau luze joan jako. Kontraren gogu, nolako joku estrategiko erdi errealista historiko batetik, Mario Party batera saltuko gogu. Azkeneko Mario Partyren zuzen dira, urria maieran kalatu ba Nintendok. Mario Party Superstars deitzen da, eta bueno, izen horren atxen dauena da, aurreko jokuetako, aurreko Mario Party denatako olako bilduma edo naste bat ala, ez? Hau da azken batien saliek, hainbat urtez eskatu da bena. Ikusi dugu Mario Party barrizenetan olako mekanikak aldatu da bezala, edo goza barrizen bila dizela, baina salik ezpin gure hori. Salik gure bien, lehenengo jokutako magia hori, ez da, sinpletasun hori, baina barriztut eraberritxute. Eta horretarako endabiena da, sagasoko mini-jokuriek eta mekanikarik onenak hartu, eta remake erraldo, joku barri moduko olako naste baten dabe, Mario Party Superstars honegaz. Guztire esema joku da, hori dala garrantzitsuna, Mario Party baten interesan dabena mini-joku dire. Egun mini-joku dauz, eta gero aparte jolasteko 6 taula dauz. Betiko taulako joku bet da, ez da, apurbete mekanika klasiko horrekaz. Eta da bota, eurrera etxen duzu, eta zure helburu da izarrak lortzi, ez? Izar gizen dekonak partidera azten dugu. Lau jokalaren txako da, batez ez zuzen dute da hori, ez da, lagun artien jolasteko, edo familia artien. Eta, hori, nahiko joku simplea, mini-jokuek danetarikoa dauz, kiroletakoak, pusliek, edo zein genero jorratzen da bezta, baina orokorrien oso simpli dire, kontrol simpliegaz, joystike eta botoi bet asko jota eta holan. Orduan badono jolastekoa da, eta eskartzen da, segotiek osa komplika horik, zarineko jokutan bai egote ziren batxutan, mikrofonogaz edo bestiegaz, igual ez dizenak horren besterako, baina batzuk jende asko galdu itzen da, gaur egun ibilinaz jolasten bideojoku saliestan jentiegaz, Mario Party Superstars honetara, eta oso horreza da, eurek be konpontzen dire, edo nor konpontzekoa da, orduan familizentzako oso aproposa, ez. Ganera hori, mini-jokuen hautaketa hau nahiko aproposa izan dela esango dut, ni lehenengo jokutik ibilinazela Mario Partyzetara, egun mini-jokuek tanatara ez da jolastu, baina gehizenak ezagune dire, ez dire asko errepikatzen, batema badau hor antxekotasun handiz dekozinak beste bategaz, baina orokorrien oso ondo dau. Ez dakizu jolastu badezu Mario Partyren batera, antxiniko denporotan. Nik uste Wiko batera ibilin ezela behin. Noiz baita ibilitan hau, baina asko bentsatez. Jendiakin, lau pertsona eta Mario Party bat botatzen da. Baina lehen lokal hauk txeken duen lagun artien, hor Mario Party lau klasikoa zan, noiz ipeño jolasteko, orduen zentsu horretan, aproposa da. Holan, bitxikeri moduen, ez dakitxe badakizuen, lehenengo Mario Partyzetan, Nintendo 64 olako mini-joku asko egote ziren joystike rotetin, mobitzina harin. Eta jentiek zelan saurizek etxen bazen eskuen joysticken formie gaitxik. Eta oingoan, mini-joku horretan barrinetan, abizio jarri da badazpadan, ez etxeko eskuegaz, alduzule erre, edo saurizek egin, horra atxer oin urtepio atera begire horregaz jarraitzutzen da, kuriosoa da. Eta, bueno, basan dugu moduen, eraberritxe bada, azken batin, remake moduko bada, baina, bueno, Switcheko atal grafikoagaz. Baina nahiko ondo aprobetxeta esan behar dugu. Aurkeztun zenean, Lander, gogoratzen, Nintendo Direct baten aurkeztu zan hau, eta gu emititzen eginen, eta ipatu genuen, grafikoki ze ondo da hon, azken finan Switch bateko izateko. Eta Mario Party bat izateko, niretzako... Baina eski gizan Nintendo atala asko zaintzen da bela,
bai euren jogukaz, adibidez, Mario Kart bategaz edo Super Mario Odyssey bategaz, atal grafikoa kristona switcherako. Baina gero bai kanpoko estudizioak etxen da bine jokuren bat, adibidez, Luigi's Mansion 3 hor dauela, nik ez gogoratzen estudioen izenagaz, baina ez da Nintendona. Horrek kriston lana etxen da atal grafikoagaz. Eta Mario Partenegaz barrein ipazten da, ikusten dozu eta egiz izan koloretxue, barizta betiko Mario bat da, baina oso zain jute dago. Eta garena, bideo joku bakotxien, bere kirotxi edekola ez, bere kontutxuek batzutuan uren fizikak bestie, eta jo egiz izan, nire asko guztiate, zentsu honetan. Gero bari, ez da, deko taulak betiko lez, 6 dire igual nahiko gitxitxu egiz izan, taula sarrak hartu duz gainera, ondo dauela, igual eskartuko esan batean parrize, baina bari, eraberritxe hori izen da, klasikoagaz geratu dire, batez be Mario Party bat, bi eta irutakoagaz. Aterako dute zerbait, DLC bada ere. Nik uste du baietz. Bebai, nabarmentxeko da, bori, azikera batetik online dekola. Gaur egon dinozule, online, zelan ez daukik online, ez da? Baina Switcheko harinako Mario Partizek, Super Mario Partik, espan eukin nahi bat urtez, eta oin gitxi, aurten uste dut, olako DLC baten, doan kalartu bien, da online egitxu bien. Bueno, konfinamenturako perfektua. Berando batara bien, osak ez. Bueno, esan tema, igual idea horrekin, ez? Igual bai. Behar hori. Dako minutu bat, baina gutxiago. Ez dakite izteko zerbait garrantzitsuan edo nabarmentzia da, Lander? Ez bari, azken batien nahiko lan politzen da bela, Mario Partin salientzako zein barizta, jokutara pertsonaren bat erakarri nahi da benetxako nahiko jokua proposa dela, Mario guztitzen moduen, ez? Baina kasu honetan oinoko errezago esango neke. Orduen, joku politxe, edo zein momentuten jolasteko proposa, Mario Party Superstar, ez da, betiko marka hori mantendu dabe, orduen nahiko posik joku negaz. Oso, no. Horrekin izten dugu, mila eskere entzuten eta ikusten egon zaten danoi, eta hor zareten danoi, ez? Eta, bueno, akorda, bihar egongo dela, berremisio bat Twitchen, eta aste artean, zazpiretan FM-an zuzenian. Botako dela, zuzenian, diferitoa, baina naiz irratian botako dela. Bueno, agur, Aritz, Lander, placer bat. Agur. Agur, bai. Betiko bezala.